Tokiko azpiegiturez aritzean, ezinbestekoa da finantzaketaz mintzatzea. Faktore ekonomikoak hauen bideragarritasuna zuzenean baldintzatuko baitu. Bideo honetan, finantzaketa publiko edo pribatuak eskaintzen dituzten aukera ezberdinak aztertuko ditugu. Azken urteotan, azpiegitura batzuei aurre egiteko beharrezkoak diren aurrekontu baliabideen urritasuna izan dela eta, finantzaketa pribatuak gero eta garrantzi handiagoa hartu du. Azpiegitura askoren kasuan, ezingo lirateke martxan jarri finantzaketa pribaturik egon ezean. Beste alde batetik, diru-iturri pribatuen erabilerak proiektuaren eraginkortasuna indartzen du. Hain zuzen, diru publiko hutsez finantzatu diren azpiegitura publiko batzuk, bere bideragarritasun ekonomikoaren balorazio egokia edo inguruarekiko benetako interesa baloratu barik ontzat eman ahal izan baitira. Zoritxarrez, Espainiar estatuan esperientzia kaltegarri hauek ohikoak izan dira eta gure azterketan sartu beharreko puntu bat dira. Hala ere, askok finantzaketa pribatua errentagarritasunarekin estuki lotzen badute ere, posible da agente pribatuak bestelako interesik ere izatea. Izan ere, partaidetza pribatuak ez du eraginkortasunaren erabateko bermea suposatzen. Alde batetik, posible da partaidetza pribatua azpiegituraren eraginkortasun eta errentagarritasunean oinarritu beharkoan, erakunde publikoek hartutako ordainketa konpromisoetan oinarritzea. Konpromiso hauek, erakunde pribatuen errentagarritasunaren bermea izan daitezke, baina ez dute proiektuak galera izugarriak sortzea edo erabilera errealik ez izatea bermatzen. Beste alde batetik, partaidetza pribatuak indartzen dituen interes edo presio taldeek gobernu arazoak ere sor ditzakete. Adibidez, azpiegitura proiektua bultzatuz, hauen erabilgarritasun publikoa kontutan izan gabe. Azterketa serio batek, proiektu batean enpresa pribatuek lortu duten errentagarritasuna identifikatzera behartzen gaitu. Errentagarritasun hau, zuzena eta epe laburrekoa izan daiteke. Adibidez, proiektuaren lan batzuk azpikontratatuz, edo martxan jarri nahi den azpiegituren erabilera, erabiltzaile edo erakunde publiko ezberdinei fakturatzen denean. Beste kasu batzuetan, errentagarritasuna epe luzagokoa izan daiteke. Proiektuan sortu diren ekipamentu berrien erabileraren bitartez adibidez, komunikazio azpiegitura berrietan gertatzen den bezala. Edo herri edo eskualde batzuetako enpresa bat edo batzuen indarra aprobetxatuz produktibitatea handitzeko. Horregatik, komenigarria da errentagarritasuna epe ertain eta luzean ere aztertzea, zeharkako ondorio onuragarriak sortzen baitira. Azpiegitura proiektuetan parte hartzen duten enpresek onura garrantzitsuak eskatzen dituzte. Jasaten duten arrisku handiaren ordainketa bezala ikusten dituzte. Arrisku hauek, teknikoak, finantza arriskuak edo baita politikoak ere izan daitezke. Horregaitik, kasu batzuetan, inbertitzaile pribatuen partaidetza bera desabentaila bihur daiteke, suposatzen duen kostaren hazkundeagatik. Aurrekontuak mehe dauden urteetan, eskualdeko eta tokiko erakundeen jarrera zentzuduna izan behar da. Eta behar izan ez gero, inbertsio hauek alde batera utzi beharko dira. Eta naiz eta, eskaera krisi egoeretan enpresa talde batzuen presioak handitu daitezkeen, burutu beharko ez liratekeen proiektuak martxan jarri edo aurreratzeko asmoz, arduradun publikoek presio hauei aurre egin beharko diete. Bestalde batetik, urritasun egoeretan, lehendik hasitako edo antolatutako inbertsio proiektuen beharra edo interesa aztertu beharko da, hauen gainean askasun hartuz. Proiektuen abantaila, desabantaila eta aukera ezberdinen azterketa zehatza eta sistematikoa eginez. Hala ere, ezein kasutan, tokiko erakundeek ez dute azpiegitura inbertsioen aukeren azterketa alde batera utzi behar. Gure ustetan, estatu modernoaren ezinbesteko funtzio bat izanik, beharrezkoak ez diren esfortzuak saihesteak ez du suposatzen aukera ezberdinei uko egitea.